Bost perfume honenak negureko. Hirugarrena, egia esan, urte guztien ibiltzeko moku da, baina ezin da ahaztu. Azat, latafana, oso ondo dago, botatzezu perfumo beda irauniteu, eta nik uste neguen ere earki kuadratzeula. Ez da niretzako goizetik nahizun bezala ibiltzeko modukue. Betire zaitu, eskolan balima zaude, ordu pilue beru pasatzen, igual ez da egokile. Baina neguko hotzeako eharra da. Bigarrena ere, erabaki personala da. Ez da Arabie, ez da Eau de Parfum, Ambar Negro, Adolfo Dominguezena. Baina gozu da, errezen man lehikezu, ez dauke kriston erterie. Ondo irauteu, eta agradable ustezu. Bere usai klase hori gozuena epelare bada. Orduan, beti negun hobeto sartuko. Bestela limaton, kataolako daude. Enbaziek ona die, sorpresa gabekuek. Ez di hain kolekzionistanak, usai pila bat dauzkebe, enbase berdinin, tonu aldaut. Pixkat garestillo da, latafan produktue baino kalidadea aukezu. Eta horrek errematetan ikustea, ez da hain zorrot errezo botatzezu, gozu osartzea. Eta epeltasun hori nik gustuko dut behin. Bukatzeko, bata izango litzeke barrisku gehien hartuta. Eta gaina, ez da garestinetuko Maison Alhambran Dark Oud. Hau da, alabetan, egurrilunetan eta olako usaitan sartzeko, friske prestauten bezu, horretik gene baita ere esate dizuet, Valverde drogeria azpeitira etorri, online ere bagaude, baino. Eta prezio gutxin daukezu perfume bat asko antzemateana, baino bere estilo propio dauke. Frisket, errautze, incienso, patxuli puntu hori, maderas oscuras, o egurrilun oiek gudekin, oso ondo dago, eta egia esan leku bero batea ez nuke emango ala ere. Mango nuke gehiago, neguen, eta espazio gehiago da hon bat. Zer ditu zaitu? Hau batipat, naiz de unisexak asko izen, gizoneskuen aldea jota bezala daude. Interesatzen zaitu beste top bat emakumiena? Zu ados zaude? Hau ditxerrikei esatezu. Ipini zure iritzile eta entzungo izut eta zerbait ikisiko dutan honaz.